Txantxibiri gabiltzanian, Elorrioko herrian gelditu gara. Natura singuratuta eta Anbotoko Mariren begiradapean. Ez dugu trompetarik eskuan, baina oihartzuna izango duen lehiaketa eskaintzeko prest gaude. Hona hemen, erronka guztiak gainditzera atozen partaideak. Kaixo denei! Gu, Fernando eta Paula gara. Jaiotzez Gasteiztarrak, baina handi ni aspalditik zizurren bizi naiz. Eta naiz eta etxe berberean hasi oso ezberdinak gara sukaldatzerakoan. Ni guztiz tradizionala. Bera aldiz, guztiz berritzailea. Irabaziko dugu! Iep! Kaixo! Guan eta garazia, 18 urte ditu, eta beha saini batoz. Sukalaritza izugarri gustatzen zaigu. Eta, disfrutatzea, gozatzea, eta albalismo da irabaztea batoz. Hori. Aupa beha sain, egurre! Kaixo! Gu Leire eta Itziar gara, aizpagea eta izate zanoetarrak. Esan daiteke gu besapean liburu errezeta batekin jaio ginela. Gure familian beti gaude janariari buruz hizketan. Eta Itziar zer, ona gu irabaztea etorri gea. Bai, lehen fasetik finalera eta hortik izarretara. Gora talde urdina! Gastronomadak lehiakideak ongi etorri Elorrixora. Ongi etorri Euskal Herriko Barbardeko Bizkaiko herri politxontara. Gaurkuen bi babes mota ukiko dituzue. Anbotoko Marin babesa, Anbotoko Mendixa babesa bebai, eta Kobazulo hortan, baina oso barrualdien bat topaudot. Aben, neure eskerrekue. Javi, atzalde hon. Atzalde hon, ongi etorri. Baina Kobazuloko barrualdien. Barrualdien, oso barrualdien. Egia da, batzutan sukaldek badiala Kobazulo batenen, parekok, baina ni aspaldin Kobazuloik ez bisitatu. Kosien. Gutzian, Baina hemen, Anbotoko Marin benkapenarekin sukaldean aritzatokatzen da. Eta zuek, zenbuz moldatzen zate sukalden? Horretarako bai. Ondo. Fernando, Paula, ondo ala oso ondo? Oso ondo. A ber, Paula, nik uste Baita emozionau binda, Baita la segunze plater tokatzen da, Garazian, baina kosian zenbuz moldatzen zari. Gaztea baino. Ikasten. Balko, kaina. Oida. Ondo. Errezetan arabera asko nabarituko ala beraien abilezia. Zen urte gutxi eukita esperientziare horren handia ezin da izan. Bikote urdinina, ze dinozue? Estrategia argia daukeu. Aman deia behar deu. Estratega totala dira guztiak. Nik ez dakit egiten ez. Ni gaztea naiz. Ja, bai. Estrategia argia zegoen hasieratik. Guk nahi genuen beraiek pentsatzea ez dakigula batez sukaldatzen. Eta gainera bitatik gutxina dakina, ni naizena. Eta hola, bigarren fasea pasazkeo, agian, probatzeko nahi emango jate isiarrai beharren da aukera gehiago izan ditzakegu. Koba barruen, Javi topaudot, baina gaurko sariseko bai. Bi betiko moduen alde batetik Michelin izarduneko jatetxe batena faixa eta beste alde batetik 5 izarretako telazo baten egon aldixe, beraz. Irabazteko lan emiko zue, duda barik. Eta sarisak irabazteko zimiko zue, Javi prestau dagoan platera, ikusi barik probiko zue. Beraz, mai gainetan dakazuen begiztago mozorruak hartu, jantzi, eta aztera goiez. Bueno, neuk eta txekuek eta Jaiko bai, geure gaurko lehenengo errezetia ikusteko gogoazkokin gauz. Beraz, Javi, guro zurien, hause da geure Elorrixoko lehenengo errezetie. Edarra dau. Dara matazte guztia pentsatzen, bakalagola bizkaina izango gala. Ez dakit zergatik. Eta, errezeta itokatzen bada, hoi errepasatuet. Nik pentsatzen dut aragia izango dela. Bikote, Fernando, Paula, prest probatzeko, Fernando ginaziko gaz, beraz, findu mokoak eta daztatu aurrera. Ireki haua. Da zoze argi dakazu elementun bat, osagaien bat, produktun bat edo? Bai. Bai, ala bai... Hombre, bai, nik uste baiet, arabarra izan da gainera, patata, bastante argi dakat. Zer zabiz? Esaten patatak ditula, eta besteak ez badira enteratzen zer? Estrategia bat dala, pentsatzen dugu. Eta platerak ez daukala patatarik. Paula, findu mokoa eta estatu aurrera. Ireki haua. Ona dagoela bakigu. Zerbait gustatzez paseizue, txurruk eskua sartu duelako da. Bai, zera. Egia esan nahiko gutxi, antzeman diot. Iruditu zait pizto, bat. Behintzat, barazkia badagoela bai. Eta gero, bigarren goiarakadan, aragia bazegon. Aragia bai. Bai. Baina zer ezko aragia? Nik uste dut txalarena. Bikote gorrixe, garaziane. Segon txanda da, beraz,
guro zuenien, findu mokoak, eta dastatu aurrera. Gaurko errezeti ez da zaia, baina errezetan osagai asko dauz. Orduan horrek be... Pista bat bota du txurruko oraintxe, A ber, Arazi, hasi nahi zinen jaten, patata, bai, bat zeukela, gero, aragie, idea, eta berdura eta hoi baita. Irekiagoa, Usaimena, dastamena oinguen, buelta bat emon, gaztiesari, baina segurunik haue tarteka probatu zuela. Bai. Hane, adata sinduda, Osea, bai o bai, Krispena notatzen da. Ni baita, ni nota bet. Eta gero, aragie baita, Bai. Baina ezakit, oso fuertea ez da, igual txerritxuleta ez da izango. Izango igual xerra, hola, fin bat, simplea. Zakit. Bikote urdina, itzi leire seguntxan da, hirugarren eta azkenak, beraz, findu mokoak, eta dastatu aurrera. Irekiagoa. Ue, Moko ze? txikitxoa? Oseik ez dakago, zer? Ondo irekiagoa, hola esen. Hor bai. Gauza asko dago hemen. Bai? Hor, barazkiak nabaritu ditut, ilarrak nabaritu ditut, eta barazki desberdinak zeudela. Findu mokoa eta dastatu aurrera. Irekiagoa. Usaimenak askotan asko laguntzen dago bai. Itzi hartzen moduz? Ondo? Hor jarraitzen du, dastatuta. Bai. Bueltak eta bueltak moten, ez da? A ber, Leire, aragia dala, argi daukagu. Bai, argi. Vale. Bueno, untxia ez, eta oli asko ere ez, seguro. Vale, orduan, nik uste dut txala. Bueno, seikote, dastaketa egin da hori bai, oin erosteko momentua be, erosketak itxeko momentua aldu da. Eta erosketak itxeko gaurkuen elorrixon, 15 eurokiko dituzue. 15 euro. Vale. 15 eurokin jai. Soberan, ze ganera aragia behar dugu zati txiki bat. Eta oso importanti denbora, 20 minutu iko dituzue erosketak itxeko. Hori gaztentzako bai, baina guretzako be bai. Bueno, zeuek gaztiesari bai, ez da? Bai. Gitxinez, arpegixen da espiritu nik uste den zaitxuete hartu zabizela, orduan. Korrika, eta gero ja. Hori be importantie da. Aizu, Paula, denak denbora berdina. Guk ere badaukagu gure edadea, bai ez? Zaurpegia. Hombre. Hori, ez. Lehenengo bikotia ona heltzen, abantaia bat eukiko dau. Eta lehen komentatu dutzua moduen, telefono dei bat itxia izango da. Denboraz kanpo datorren beste bikote horrek, penalizazio bat jasoko dau. Azkeneko pista bat, osagaiak alik eta freskoen izatea gomendatzen dizuet. Barazki guztiak freskoak. Ezin dugu hartu tomatea eginda. Neska mutilak, Hanka Karin, Patrik Abero, ekin. Sorte hon. Egingo dugu logaur, tio. Boka, Ikusiko zu. Hemen zer dago. Okindegia, gozokia. Bale, nik berdura asko topatu dituz. Orduan, ilarrak, hartoare topatu eta tipula baratxuria, bale, porrua, bale, piper berdea, pixkat, eta zenarioa. A ber, guk pentsatzen dugu dala menestra. Bai? Eta orduan dira barazki mordua, eta erosiko dugu txal zati bat. Bale, salak isatu. Bale, ardo txuriare bai, isatzeko. Bale, zoragarri. Gusto dala, ilarrak, aragikin, eta patatakin. Osa, pixka mezkla hoiola dena. Familia, lehiakideak elorrixotik bueltak eta erosten dabizo bitxartien. Javi, guzan gure gaurko lehenengo errezeta zein den ezagutzera. Simple bezain ona. Untxi menestra. Eta osagaiak zein dira? Untxia, ardo txuria, salda, piperra utxakatza eta olioa, eta barazkiak, patata, tipula zenaioa, kuiatxo bat, brokolia bainak eta ilarra, menestra bat. Baina, untxi menestra bat elorrixon, hemen Durangaldien, Barrualdien, zeba? Ze konexio da karrixak? Zuk esan duzu, barrukalden gaude, eta hemen jakin badakigu badaudela untxi aztegi batzuk, eta barrukaldeko elikaduran oinarri importante bat beti izan dira garaiko eta bertako barazkiak. Orduan, garaiko eta bertako barazkiekin, udazkeneko menestratxo. Hau esek, venga ba. Barkatu, arategi bat hemen dikartu? Egingo dugu logaur, tio. Ikusiko zu. Non esan du? Eta non lortu hartu dugu. Arategi guztik itxita daude. Bai, bale. Taberna bati baten galdentxo bat eskatu? Bai. Angoixan dako zer jatetxe bat. Bai. Angoixan ezkerretan. Basterrian. Bazen, abetzen dugu. Eskerrik asko. Pertsona bateri ez zaiona inporta guri zailu, zedan aitzite dago. Claro, igual etxe bateko alako zea zerra bat edo dakatela etzian edo... Aragia dauken, pintxon bat eta... Aragia dauken pintxoren bat. Eta ardokopa bat eamateko. Bale, da, ikusi hemen daun edo dauko guzena, txorizoa dauko adibidez. Ez. Behar deu. Xerra?
eta tipula. Kotxi hartu eta segitzu ez damunaz, lekarriko zugura bozu. Bai, era da, Eman dirua. Bai, ez ez nik ingudu. Hombre, bai, noski, bai, no jorobez, tori, tori. Eta ber, hamburguesa edo lako... Bai, hamburguesakin apainatzen dut. Karrilera pintxo bat igual. Perfecto, zoragarri. Vale, kaskarrik asko. Kobratzen. Vale, ¿cuánto te debo quedar? ¿Seguro? Vale. Vale, casco, sartu. Ahí barkau. Hori da? Zuretzako dana. Mila esker. Apa, komula. Martxan goio, untxi xolomokin hasiko geha. Guk xolomoak aukeratuko ditugu gure lehiakidek ea zein parte aukeratzen duten hauek oso azkar egiten direlako. Piperrarekin, puntu bat emango diogu. Bero da gauzartagia, zigiatu buelta eta buelta. Hor zu bajuen o altuen? Zu bizitan hasieran eta gero, geitxiko diogu zua. Eta bestela egosten da. Oia, nahi deuna gorditzu azkar bat eman. Vale. Kolorea Gure untxia, prest. Eta hau momentuz, gordi ingo dugu. Eta hau momentua zein da, ingo deuna patata, zenaioa eta tipularekin gure menestraren oinarria. Zortako, tipularekin hasiko gara. Eozein barazki balio dugu, eozein. Errastasun hori eukiko da, aukeratzeko orduan bai. Era bat libre, eta gakoa zein izango da gure menestran, beti bezala, gure osagaiak asmatzea. Asmatzen dituzten. Gaurko garresa. Gure menestraren oinarria, atzenarioa, tipula eta patata. Danak zartagira olio pikin bat gehiago gehituta. Eta erregosten jarraituko dugu. Gure oinarriak kolore pikin bat hartu duen unean, ardo txuria gehituko diogu. Eta ardonek erdira egiten duen unean, salda gehituko diogu. Gixatu eta 10 bat minutuz edo suabe, gorbor oso suabian utziko dugu. Javi, eta saltzi pixkat loditxo ikusten dut. Salda loditu zaigu patata hasieratikan erregozi deulako. Eta honekin du almidoia pikin bat askatu. Bi patata, zanahoria. Piperra, daudea. Hartu, ez daude jarrak. Bueno, eta ze, hartu. Hartua bai, zanahoria eta piperra. Zanahoria normal. Vale. Izan daitezke bi gauza, orduan patata bat eta piper berde bat. Aber non dagoen dirua mentzen? Bai, eta pimiento berde. Beste bat? Bai. Tipula hartu zen bat, bi, bat. Aski, eta hartua, jazta. Bai, bi gauza, ez ditu gauza gehiago hartu. Gure oinarria prest dago, hau ingo du, zua itzali, eta ur desente irakitea itxoingo dugu, zartako gure barazkiak egosteko. Lehendabizikoa, brokolia labantxiki batekin, lore txokatea. Bestetikan, gure lekak. Lekakin berditugu, zuritu eta partitu. Barazkiak egosteko ura irakiten dagoen momentuan, banaka, proportzioa zainduz, brokoliak adibidez, minutu eta erdi, 2 minutu beharko ditu egosteko. Lekak beste horren beste eta jarrako 30 segunduz. Eta zenbat eta txikisago egin, bizkorra... Denbora gutxi jo. Itxen da, hori da. Ondo egostea bezain garrantzitsua da, ondo hoztea. Eta horretarako ikustezu, bol bat, urotza eta iragaztekoa. Hoztuko ez bagenu, berde kolore hori iluntzen hasiko litzateke eta marroitzen ere akaso. Baina, azkar hoztutzen badugu, klorofila hori, fijatu egiten da, eta barazki berdeak berde mantentzen dira. Azkeneko pausua, gure untxia danarekin batera berotzea. Untxia barrura eta emango diogun azkeneko puntua menestrari jarra gutxi batzuekin izango da. Zaporeak pikin bat orekatzeko, kasu honetan, eta gure menestra platereratzeko, koiaratxoarekin, baina batzu jarriko ditugu, puntu berdetxoa emateko, brokoli pusketa pare bat, eta gure kuiatxoaren xafla bat atera, eta hauxe jarriko diogu. Azkeneko ukitu bezala. Gure untxi menestra, garaiko barazkiak eta bertako untxiarekin. Zelako itxura, egarra. Zoragarri. Ilarrak, oso garrantzitsuak. Ilarrak, baratzuri pixkat posibioaren bada. Ilarrak eta baratzuri. Eta tematia, bai. Ilarrak, daude, freskok ez daude. Jota erosi barko dugu isia. Vale, no me arriesgo a otra. Ilarrak badituzu, ez da? Halako, lata bat, bai. Ilarrak, bai. Azenariok, bi hartuko ditut. Vale. Eta jazta. Hartu bian. Ai, bali, venga. Oi, ilarrak.
Peper gorria hartu dugu. Ez dugu hartu. Igual pimiento rojo. Igual bai, hori dira. Zatitxuta, eduen honek, oso labi. Bai, tira da. Daukagunakin? Bai ez? Daukagunakin ez? Bai ez? Batxurik ez daukau? Ez daukau batxurik, baina nik uste honekin. Bat amar, nik uste honekin nahikoa, bai, no? Bai, eta atzera bideko. Bale. Oso maneskak, hartu lekue, ondo. Telefona gure eta! Bueno, Telefona gure eta... oso ondo. Nolako poz hartuko duen amak daiten dugunean. Ba bai, hori zen gure estrategia, hasik aurrera. Lehenengo pausoa, ondo. Eta hortxe korrika datoz, garazietan, ez dakit behazainetik datozen onundik neskak. Bai, ama. Bigarren postuan, oso ondo, zorixonak neskak. Auskalo, orain ez dala, imaginatu. Hortxe Fernando eta Paula, hirugarren postua, eta denboraz, kanpo ikote. Bai. Bastante kanpo, eta. Bastante. Beraz horrek esan nahi dau, peralizazio bat eguiko dozuela, bai? Beste bikotiak baino 5 minutu berandu hasiko sarie kosinatzen, bai? Baina, zenolako haragi puska dakagun. Eta gainera, 5 minutu horiek aprobetsatuko ditugu pausuak zehazteko. Hori da, oso ondo. Eta talde urdina, lehenengoa iristen, zein izan da zuen erosketa? Ardo txuria, karrilera, azenarioak, tipula, ilarrak eta artoa. Artoa. Ni palkopon. Eta karrilera. Karrilera eginda ganera, Talde gorria. Guk erosi dugu xerra, ilar batzuk, zanauria, piper berdea, tipula eta pare bat horreta. Hauekin nahiko antzeko, baina behitxu, nik ez diot antzeman, azenarioari eta agian hankasatu dugu. Ururatu ere ez aigu egin, baina agian hankasatu dugu guk, Bai, egia da. Eta talde berdea. Pues amentza dakago, hilarrak, piper gorriak baina zea, tomatilla, piper berdea, haragila, kostata, zea kipula eta patata. Nik uste patatakin konfunditu direla, eta gainera patatak denbora pila bat behar du, gorra gehatuko zaie. Gauzak argi, neska mutilak, bai, sorte hon eta gozatzera. 3-2 bat, astin duzut ondoak. Sorte hon. Jarri hau, euskal bestela usen txarra. Bai, ke asko. Zein barra, nik pene dengo patata. Bai. Zein aukeratzen, agundu, ez? Amai zeitu handi bartzai, Amai zeitu handituko jogu, Zeba, sukalten jarrita daukagunen dena, Tipula eta daukagunen, orduan bai. Dale. Lehenengo gauza, tipula txikitu aldan txikina, eta... Fin, eta azenario. Igual haragila eta denbora baldin badakazu orduan hartu patata. Eta nik beste gauza guztiak eta hartze ditut eta jartze ditut zea. Gero, egiten ditugu gauza guztiak kantitate txikian eta oso txikituta. Eta holan denbora izango dugu. Eta horrela denbora izango dugu, noski baietz. Espero. Zeingo deu, putxeritan, edo... Eskepeak putxeritan iten du. Zartagin? Ez dakit, nahi zuna. Javi, bikote urdina, zela ikusten dozu. Karrillerak ekarri dituzte aurrez egoskita, arazo bat izango zan, gordinik ekarri zan balitue. Baina, bertan dituzten osagaiekin, esan nuke gure platera... Nahiko fin. Bai, prestatu. Gorrixek, zela ikuste dituzu. Antzeko xamarro, kontu zibili beharko dira hiper berdearekin. Zapore asko ematen baiti horrelako plater bati, baina erosketa nahiko fin. Bueno. Igual jo berotzen jartzen. Bai, oliba eta hoi beta horrepeia. Oie, zegosteko oliba ezagutaz? Ba, bino, hau biteko. Oiek hartu dut ardua, baina nik ez diot hartu ardo zapore. Nik tomatia bai... Tomate zapore hartu dut, baina ardo zapore ez diot hartu. Auskalo. Berdi, eze moz, bitxo? Danetan gehien desbideratu diren. Bai, dira. Bai. Piperrak eta tomateak garrantzi asko duelako behien erosketan, eta gure platerean bat ere ez. Oso ondo zabitzate, Ondo... Guztaki ba. Aragian hor, faioa. Bueno, baina nagi azken finean badakazu, Urdina. Ez dakit, garbi zekaten zer egin edo... Zain beste, Hombre, bai, esan bihar zeaie, oso ondo, baina... Esan diegu oso ondo, baina nik ez dakit. Gu urduri jartzeko, etorri dela. Nik ala uste. Hor, gure tarten bezala sartu da hor, eta en plan, abertzea izeate, baldakizue... Bai. Fernando, Paula, lan eitxeko gogua? Bai. Esperie bukatu da. 3-2 bat, astin duzut ondoak. Venga, ba. Eta bestientzako 5 minutu pasau jatzu ez, azkenengo 25 minutuak lanak bukatzeko. Bale, leire, kaina.
20 minutu bakarrik gelditzen dira, eta tipularekin oraindik gaude bueltaka. Ja, maja, oso Bota guztiko zenario edo zer? Bai, gorgorragatuko da bestela. Eta, jarrak ez, guatu jarrak, Bukaeran. azkeneko momentu. Dios, gaizki egin dut, baina, bueno, horrentxe egin dugu. Tu tranquil. Talde gorriek patata osoa jarri dute egosten. Patata horrek bakarrik ordu erdi gutxienez beharko du. Aurreko ensaz ostezun, mosteko importante dela bizkora itxeko, ez da? Zeon olatero. Zeire haukezu da, inorrek entzun gabe. Printzipioz horixe, olako txala menestra edo zerbait olakua egitea, orduan, bai, pues ja prestatzen ari da Denbora galdu gabe, menestra denbora berrezaten du. Bai. Ondo. Telefonoz deitu nahi deu. Perfecto, deixa zeintzako izango da? Amarentzat. Zeurie? Biona. Ah, bueno, claro. Listo un puska. Ez ikuskak. Tu baino, pepita gero kendu diteko. A ver, ane, piperrak Baten bat, eroi da bakarri, baten bat. Jatez eta gero. Txazio hau eda pepita, Ez di asko eroie. Egunon, a ber, hemen deitzei zeu errazeta egiten gaudela eta zalantzatxo bat. A ber launtzei guztun. Bai, a ber. A ber, taberna baten eman digute bloke bat esanez karrilera dela. Baina da hola, bloke bat. Arraroa da, ama. Ez dakit, pate bezala emateu. Ta horrekin, guaiz, zeite deu. Afrikizu, indarko zuen? Vale, ma eskarrik asko. Ale, agur, muixu bat. Aio. Suerte. Arrane, entzuten eiza urdinen deia edo, zeneko zalantza zituzten. Oso urruti zultzaten, pero bueno. Ja, está berak itzali. Leire Itziar, Marien oso jatorra, ama be, klaro gero jata bizena dala. Bai. Lagundu dotzue, modu baten ala beste baten? Bai, pregitin bar dara, pues... Bai, neskak, demora horrela dikua, beraz, kaina motera horri. Dale. Bueno, amari kasu inberko jo, frigintzeko esan duta. Behin deituta gero, oen kasu inberko. Zen eso. Ez, tomatea raiatzeko. No pongas mucho, ez Por dara eso, pasatuko. erdia jarriko diot. Hori da. Neska mutilak 10 minutu pasau diez, azkenengo 20 minutuak lanak bukatzeko. Zein da zuen plana bikote? Nahi hemen berdura potxau, eta hor patata eta jarri. Bai? Gero, dena nastu, berdura guztie, eta geria ilarrak, eta aragie, eta egin. Bueno. Hola, igual. Idea argi aukezue, baina neurtu denborak. Bai. Jabitorrianen, a ber, ni lasi dio, baina pixka urduia jagatzen. Nik presia pixka sentit. Bai. A ber, bikote, a ber da, zuen karriera, ez ditxurako karriera hauek. Ez baitake. Eta zein da zuen estrategia, zuen plana? Hor argi jamardakatezuek? Ze estrategia? Sukaldatzen dago eta ze estrategia? Ni zer dakit, berdura batzuk jarri eta aragi puske bat gainen, ez? Eta ea goxoa gelditzen da. Galdetu dionen, digo, ai, dios, oin zesan behar da. Labea jarriko dugu. Patadaren txako bai, ez da? A 180, basi. Oi, bai, espabilatuak bai berdiak, Labean sartu dute. Bai, eta gur bi lapiko txotxolokin, poltaka. Etzaigo, okurritu olakoik. Ja? Menestran ideia, talde berdea eta talde urdina. Gorrik bai, baino dana nahi dut popurri moduko prestatu. Bueno, hola itet, gero egokinak hartzeite. Eta hau gero nonen bazuen bota? Hau, guzi, oza, ez zergabetzen nik uste. Bai, hola. Ezen Krasko dakit. Ilarrei urak enduko iet? Eta urdinak idean nahiko garri dakatea, karrierarekin nola jokatu idearik ez daukate, karriera hori egosita dago eta oso gutxirekin prest egongo nintzateke. Nahi badute, urdinak 5 minututan plateraia amaitu teuki dezakete. Ojo, hori ez da pasago ondiokan, Baina beraiek ez egite. Baina bloken ez du jarriko. Hori forma bat eman beharko dugu. Vale. Vale. Bai, usaina badu lehengo arena, nik uste tomatean dagoela klabea. Lehiak idiak 15 minutu. Tu edo, eman behar. Osa, iritxuia, eman diguten demoran erdia, eta ni jarri naiz, Ni horri oso nerviosa. 15 akarri eta ni nork 15. Te bota diot igual, Uste dut horrekin nahiko, Eta ur pixkat berko dugu, Ura bai, baina gero. Ia, Patata moztuta hemen bota. ondo hau, Baina, Begira, talde Bai, kontuatu dira patata ez dela egosita eta ebakitzen ari dira. Bueno,
Último, notzia. Horrela. Bai, horrela. Ze errearen zapore gutxi zeukan. Nik ja botako nioke ura, pixket. Ura, bale. Bai. Osasi. Lehiakideak 20 minutu pasau jatzu ez, azkerengo 10 minutuak. Ez duen mamaten ditu. Binga. Gizante botarraitu ja, inkaso. Ez da lain frakitu behar, inga bezeren. Baina, horre gautzu baitu. Kendu. Dena ez da. Itzako dena hortze hon. Jo, baina patata jandeunen. Osa, ez da... Ez dakit. Patatakin eta arazoak dakate, Gu baino gerra gogoa. Hombre, nobaritzen da, ez diela arabarrak. Nik esaten nuen sartzen baldin badugu saltzan igual egiten direla. Eta igual... Baina gogor geratzen badira ez una mierda, eta erduan hor nago. Paula, Fernando, ze pasatzen da? Patatakin gabiltzan. Zenbat denbora geratzen? Oin 10 minutu baino gitxia. 10 minutu baino igual frigitu itzazkegu? Frigitu, ba igual, bai. Tira. Esan dizut, olako programa bateako 20 minutu nahiteko patata frigitua ez bada, ez da egiteko modurik. Olioa? Pasaitut 20 minutuak tipulakin, Bai. Maja, eta zeatik ez da azkarrago egin hau. Eta pasatze bat zartagia handi batea? Ez da bota xerra guztire. Bota mozteuk ezin arrezen bora ematen. Lehiakideak 5 minutu geratzen jatzu ez lanak bukatzeko. Azkenengo 5 minutuak. Batik da jartzen dena. Hemen jarri barrauke. Bale, binga. Denak ez, Ez? Ja? Lehiakideak nik gauza desente ikustetut 5 minutun faltan, itxeko. Hola, aski Bai. ez? Piskat. Bai, egin da dago hau, Paula? Oso ondo, perfecto. 3 minutu lehiakideak, azkenengo 3 minutuak lanak bukatzeko. 3 minutuak, ja enplata ben berdeu. Ja, baina hau ingabe daukela ba. Bajarri hemen. A ver. Zikindu da. Igual pasa hoy, ¿no? Eta guen ja aragien. Eta gura itetxea. Azan horia gainen gero. Itzaldu. Minutu bat, azkenengo 60 segunduak. Diskortasune, Jarri aragia, oian. Igual kenduko nuke aragi pizka bat, eta... Jazta, nahiko gehiagia, botatzen ani, geldi. Baina hau, azte gozateko dargo, Papera garbitzeko, garrizazu. Bano, papera garbitzeko. Bueno. Animo lehiakideak ez aztu osagairik. Nahiko. Baita, harri dina. 10, 9, 8, Txiki xamarra. Ja, no? 5, 4, 3, 2, 1, denbora, utzi lanak, lan ona, eskabotiak, osondo. Itxasik aragarri, Usaia eharra botatzen du, Eta ardo txurien puntu txori, hoi beste guztik ez daukete. Gure alde. Ojo. Nietako zaporean da nik probatu dudana. Batek dakidan benetan ero ez. Baina gurea bintzat gozo badau. Bai. Beste bate ikusita, mucha duda, Ze beste kriston kantidade botei duz eta hor. Ni ez kantidade galti, ni bat ez itxura eta hola batik eta. Ja. Fernando, Paula, Garazian, Itziar Leire, Zorixonak, zen lan ona jozue, benetan bihozez. Zorixonak, zeuen 3 proposamenak 3 platerak mai gainean ditugu, 1, 2 eta 3, itxura oso onak, oso anitzak, oso desberdinak, oso politxek, baina Javi nahi guztia falta, beraz, Javi, Rivero, lagun, urosunien, aurrera. Urduri, Bai. untxi menestra. Untzia, baina nezia. Bueno, koneju menestra honek zer daka? Konejua osagai nagusi, oinarrin, gixatu txiki bat, patata zenarioa eta tipularekin egindakoa, ardo txuri pikin bat, eta gainetikan, garaiko bestein bat osagai, lekak, ilar batzuk, eta kuiatxo pikin bat. La hemos clavado. Bueno, Paula. Guk eba clavado, kristona, te haza Ondo indeu. Egin biharreku egin de, eta hasiko gaz berdiekin. Fernando, Paula, komentatu pixkat zuen platerra. Untzi erraldoia green. Horixe. Eta untzi zen gau? Untzirik etza egon, baina orduan txal bat eta harrapatu dugu, eta orduan horrezea. Eta green hori? Green. Ah, Green Capital. Green Capital Gasteiz da, horregaitxik. Eta barazkiak ditulako. Bai. Green asko, baino tomate gorria. Bai? Eta piperra gorria. Bikote? Aragie. Aragie, berdura eta aragie. Eta aragiri baita hola likiditua bera jeisteko, eta hola
berdurakin hasteko. Hor likidoa erortzen ari dela. Bueno, barazi horiek gordina daude, eta kitxo. Hau klasio moduen, irakasleek aldatzen. Berdin. Urdinek, zer diozue? Gurea da haragi gixatua 2.0. Delako, moderno. Artoarekin eta karrilerarekin. Saltzeko denak, Bai, lo creo. Saltzeko denak. Eta oin bai, heldu da egi askore urketan garaixa. Beraz, Paula, Fernando, bikote berdia, nahi dozuenean, urbildu zaitxeste mesedez. Talde urdinan proposamena, hortxeak azue. Honegin, Karrilera ondo eginda dago, eta... Ardo txuria nabaritzen da, Azenarioa da... Kristi kreska holan, bai. 2.0 nabaritzen da, puntua bat... 2.0 bigarren puntua behar duelako edo baduelako. Hori da, gure zanahoria... Sabien hori animazioan? Gure aurra baitik 4.0, hola, ez? Ez dakit. Probatu bezedez, geure behazeineko nezken proposamena. Hombre, seguro ona eta gozua. Seguro, baiet. Azenarioa da, kruntzi emateko. Polita da, baina zaporea ez da hain lortuta. Patata ere 2.0 da. Gure platera etxegola oso ondo, baina gorriena... Dugu lukarra hau, Bai. Talde urdinan proposamenak inasi favorez, hartu zardeska eta probatzera. Itxuraldetik, zer nahi ikustu zue? Azteko. Politxe. Politxe, bueno, hori puntua da. Pinta ona. Tipula oso gorra, Bai, Jo, gazti ez datoz, tu! Aragi, una. Hauek era akatsaren bila, Aizu probatu eta abertzea akatsa atera behar deun. Guain da, eta tipula, pues ez. Tipulak ez dauka akatsi. Hoi ez deton hartzen tipulana. Oine berdien proposamena probatzia falta jatzue, beraz, neskak, emon horri. Ez dauka baten txiken. Ni igual hori gehiago guztu dut. Bai, mas. Itxuraldetik hau beto, baina zaporaldetik nik uste hori. Aiba. Erabak izaia orduan hartu beharrekoa. Herriera eginda ekartzea dute. Anda. Zaporea obia. Ez, baina zapore oso ona zekan baita ere guria, Gurea ere, bai. A ver. La hemos clavado. Hartu sardezkak eta probatu gorxen proposamen hori, jaki hori, plater hori mesedez. Guztu ze musku. Ondo, goxoa dao. Alagia pitin bale horra, xerra balako, baina... Baina berdurak oso goxuak, bai. Eskenik probatu batenen iruditu zait zialak gauza ezberdina, zeudela. Berdura batzuk hola, eta gero filete puska batzuk hola gainetik. Eta etzala hola dena plater bat. Nei goxoa iruditu zait, baina lehorra. Berdien proposamena probatzia falta jatzue, beraz, probatu, dastatu... Oso goxoa. Oso goxoa dago. Eskerrik asko, eskerrik asko. Vos queremos. Ostra, goxoa, bai. Oiei igual ezingo dio irabazi. Ez dakit. Daztak eta hain da, eta zeuek erabakiko zue, zuzenian finalera pasauko dan bikote finalista hori. Ze benetan uste duguna edo estrategia edo zer reitzen dugu? Nik egingo nuke benetan pentsatzen duguna. Seguro? Nik uste baietz. Hobeto guztia hobenak dina ia alde batea. Estrategia, zaporea... Zein da goxoena, o zer? Zer balio du gehiago? Ez dakit, zertara etorri gara. Fernando, Paula, zein izango da zeuen elorrizoko bikote finalista? Asko kostata, lehenengo esan behar da. Baina de Oscar goztu... Bikote gorrizatza puntua, garazianez seguntzako boska bat. Agian gorrienako esegoa dago? Izango da? Edo estrategia. Guk itxurei baino gehiago zaporei eman dio azkenen garrantzi gehiago. Eta orduan aukera berdea. Bikote berdiantzat, Fernando eta Paula. Beste puntua seguntzako. Esan due, kontuan eukiko zutela, zaporea. Eta probatu ikustenean, gurea. Eta gero bozkatu dute, beraiena. Hauek ere estrategia, seguro. Dena gure beldurrazkenean. Honek, hau esan nahi da, puntu bat berdiak dakatela beste puntu bat gorrisek. Bikote urdina, zein izango da seguntzako bikote finalista? Gure kasun bi platerak oso goxok zeuden, eta baino bat igual pixka gehiago gustatu zaigu. Eta ba? Biz? Bat? Talde berdia, zeu ezari elorrizoko leheniko bikote finalista, Fernando Paula. Tori, irabazi dugu. Eske amentze dao... Kalitatea. Araba kalitatea. Bi plater eukinda, erabaki bat.
falta jaku, eta hori lagun betiko moduen zeu esku geratzen da. Zorte hon, urdinekin hasiko gara. Talde urdina. Barazkiei puntu estra bat falta izan zaie. Aldiz, ardo txuri horrek menestra heltzeko baten gisa ematen dio platerari. Eta mokaua goxoa dago. Zai ikustete. Nik bai. Talde gorriarena. Zuen kasuan ere, barazkiak denbora pikin bat gehiago eskertuko luke, gehiago arriskatu zarete eta hori ere eskertzen da, eta mokau osoa ere goxoa dago. Goxoa zegoela esan du? Ja, eta arriskatu direla, eta batzutan igual, arrisku hartzea, zer, meritu gehiago dauka? Agian bai. Jo, baino? Urdurinago orain. Bai, normal, nire bai. Biek ondo egin da planteamenduak antzekoak, baina finalera igaroko den bigarren taldea izango da talde urdina. Neskak zorizonak, Itziar Leire, Negoizari Elorrixoko bigarren bikote finalista. Honek niri indarra mandit. Irabazi dugu lehenengo fasea, irabazi pasa dugu, eta orain ja finalean jota fuego. Hombre. Arrazoia, planteamenduan heltzeko izatetik gertuago talde urdinaren platera dagoelako ardo zuria eta oinarri gixatu horri. Baina, esan bezala zorionak bi taldei benetan lan bikaina egin duzuelako. Bueno, garazian, gaztiek zarie, baina lan edarren jozue, ondo pasako zue? Bai. Bueno, behazainetik ikusiko gaz, etorkizun baten. Eskerrik asko neskak, amantalak bere lekuen laga, eta aurren arte, mila esker. Eskerrik asko. Bueno, ondo pasadeu, gozaudeu. Asko ondo. Par batzu gotaitugu. Ikasi deu beste bater bat dela kozinatzen. Oain untxe gehiotan jango dugu, ez? Jake, horren gutxi... Nola itea noain, no? Oida, jate benun, ba, eta eskerrik asko lan talde guztiri, eta placer bat izan da. Oida. Fernando, Paula, Leire, Itziar, ongi etorri Elorrixoko finalera. Zorizonak eskartiak. Zeu izari Elorrixoko bibikote finalistak. Jakin, final hontan be, Elorrixoko final hontan gauzak pixat aldatuko diazela. Javik prestau dagoen platerra ikusi barik probiko zue, baina taldeko batek bakarrik probauko dagoelako. Eta daztatzaile ofizialak aurkarexak aukeratuko dago. Interesgarria. Bai? Oso interesgarria. Gure estrategia hasieratik garbizeon. Bai, ez da pentsa dezaten ni gutxiago sukaldatzen dudala. Hori da. Eta ea horrela aukeratzen dauten. Eta nik uste engainatu ditugula. Laukote, pari bat minutu dituzue adosteko, aukerak eta hori einalizateko, eta bitxartian, Javi, ondo iruditzen aldin bajatzu behintzat, guzan etxekuei, Elorrixoko finalontako errezeta zein dan erakustera, hortxak azue. Finaleko errezeta, foa taloa, barazki ozpinduekin. Eta osagaiak zeintzut dira? Ba, noski, taloa egiteko harto irina, ura eta gatza, piparrak, rabanito txikiak eta tipulatxua, ozpintzeko ozpina, azukra eta ura, eta azkenik gure protagonista nagusia, ategi bela, foa. Eta talua zeba, Elorrixon? Taloa zutani baino euskaldunagoa den errezeta delako, eta horrein arte talorik ez teguin. Orduan, talo bat egin behar dugu. Bai ala bai. Aukerak eta gara, zoriora lagun. Martxa nago diogu. Lehenengo pausua, nik ura beroa daukat, eta harto irina gatz pikin batekin nahasten hasi. Ur beroa pixkanaka gehitzen jun. Eta koiara batekin ez erretzeko nahasten. Eta zeba berue? Zeba ur berue? Kasu honetan, hotza gehiugo gaen hilo, segurazki masa elitza duke edo eluke hartuko beharko lukeen forma. Eta ur beroak erraztuko digu taloa gero finagoa geratzea. Gure osagaiak integratu direnean eta ura pikin bat oztu denunean, eskuekin lan egiteko, uneritxea. Eta hemen ingo duna, bola itxura eman. Eta ingo deu, 10-15 minutuz, utzi, beste gabe, reposuan. Ozpinduak egiteko, azukrea, ura eta ozpina. Parte igualetan, parte beretan. Aztu gabe, puntu bat emateko guk, piperra hutsa erabiliko dugu. Eozein espeziara erabili daiteke. Eta honek emago dio zapore berezi pikante puntu bat. Esan bezala, tipula, eroen rabanito txiki berdin. Ningo itxugu xerra fin-finak atera. Eta betu, hau irakiten hasi zaigu, eta gure azukrea eta ozpinak, batu dira, orduan, sua itzali, eta 10 gradutxo edo temperatura jaisten utziko dugu. Bitartean, piparrak berorretan txikiak direnez osorik erabiliko ditugu. Gure ozpin bainutxoa prest dakagu, orduan gure barazkien gainera gehituko dugu, eta peratzen utziko du, ia platera amaituta dagoen arte. Talo egin aurretik, zanpatu egin behar dugu, eta zanpatzeko harto irina. Hemen profesionala bezala. Eskubarrak dituz hortarako, lagun?
Atzaparrak. Bai, ba. Esku baina, atzaparrak. Pila honako gaztie. Pila honako gaztiak. Eta, hauen, zartagia bero-bero dagoela gure taloa kontu handizartu, eta zartaian buelta eta buelta egingo dugu. Segundu, gutxi behar dira egiteko. Olixuakin, obarik? Olio gabe. Barik. Bat ere gabe. Eta, bueno, taloa baitzen den bitartean, ate gibela markatzeko, zartaia bero, buelta eta buelta. Marka bakarrik. Marka bakarrikan. Hartu. I Javi, eta gero ospinduen garrantzixe be, importante izango da. Ezinbestekoa, zen eta kolpe asko dakan, mokau bat denez, ate gibela, kontra egingo dion freskotasuna, ozpinduek emango diotelako. Hortaz, oreka hori, ezinbestekoa. Hau, presto da gaunean, paperetan, jarriko dugu. Bere gehiagizko koipe hori papelak xurgatu dezan, gatza apur bat momentu honetan gainetikan, tipula pixkat, piparra, ikusten, bat edo bitxiki bilatuko txugu, eta gure ranito txikiak, bitxuze kolore politxa hartu duen. Eta hemen dago gure foie talotxua. Gure, Joaquin, beti goxo. Foie talotxua, barazki dozpinduekin. Finaleko, elorrixoko finaleko errezeta, Zora Garrixa. Lehiakideak pentsatzeko eta aukeratzeko ja momentu aldu da. Demikote berdia, Fernando Paula, zer izango da, talde urdineko gaztatzaile ofiziala. Bilek seguro osongi egingo dutela, eta urrun bata bestia, Leire. Bai! Banekienik. Lortu dugu, engainatzen ditugu. Demikote urdina, zer izango da elorrixoko gaurko talde urdeko gaztatzaile ofiziala? Fernando. Fernando. Iruditzen zaigu Paulak finago dastatuko duela. Honek asmatzen du nik baino askoz ere hobeto ikusiko duzue. Eta guztan etxekuei gure gaurko finaleko errezeta barrio be erakustera, Javi? Neu ja ikusio, zeue ikusio zue, baina ondo dau ikustie barriro be. Mentxe dau. Latza. Eta nintzako ez da erresa. Posterik ez, mesedez. Ez dut labea piztu nahi, ez dut besterik eskatzen. Beste guztekin... Nikuz, arraia edo izango dela. Arraia, bai? Fernando, zeure esku, beraz fin dumokoa, eta dastatu aurrera. Eskuekin emango dizuet dastatzera, berez beroa den plater bat. Hortxe... Osko. Hau pista bada, Eskuekin emateak, pista bat suposatzen du. Bai. Beroa baldin bada, pues igual foie izan daiteke. Ez da bat erreza, Bigarren mokautxo bat. Ez hau zuet. Hortxe. Bai, gero foaren gainetikan, zerbait gordinikan eta ospina nolan enkurtidua edo. Finaleko mokadua. Vale? Ireki haua. Etzen krujientea, baina bazen ogi baten antzeko zerbait. Tipula gordinik, piperraren antzeko zerbait ere bai testuragatik, eta gero ja, zeuden zapore pila bat, baina banaka ez naiz gai izan askatzeko. Lehiakideak dastatu beharrekoak dastatuta, oain, talde bakoitzak bere kutsatxoa du parean. Eta mailan, bai ala bai erabili beharrekoak. Argi? Bai. Oso, no? Fernando, mesedez, oin bai, kendu begixetako zeure mozorruak, eta ikusi mai gainean dituzun osagaixak. Ospina, azukrea izan beharko litzake, eta orduan bai pentsatu dut, honekin eta tipula eta hori egin beharko dugu horrekin, zerbait alako marinatu edo zerbait olakoa, baina gero bestiak. Da hortik 5 aukeratu. Horixe... Eno lasaitzen naiz, foie ikusten dudalako. Eta orduan behintzat, bale, foie somatu dut, behintzat hortikan hasiko naiz. Binga. Oso, no? 5. Susto harrapatu dut, tortikearikan edo alakoikan edo etzegolako eta bakarrikan irine, eta orduan, taloa egin behar dugu. Bale. Leire, bikote urdina, gurozunien, mesedezken du begixetako mozorrua, ikusi mai gainean dituzun osagaixak. Ta honekin ze? Bokadillo eta nik janduan guzti hori nola inbeabet haue bakarrik erabilita. 5 osagai. 5. Bai? Empanadillan edo lo que sea, oinarri hori eskuzin behar dugu. Orduan irina hartu behar dut. Eta azkena? Ondo pentsa, useixan aldan. Foie izango balitz, ostra, foan zaporea hartu izango nuke. Eta seitana ere ezagutzen dut, eta oire ezen nabaritu. Digo, bularkia dela zapore gutxien duena, eta hoxe hartuet.
Lehiakideak aukeraketa inda, talde berdea, zein izan da zuen aukeraketa? Foa bai somatu dudala, holan zaporean bentsat, amentze alako hartoa, baina antzekin hartoa. Abanituak edo hartu ditut, zea alako bi piperrak, eta bai tipula bai. Nebea dut esan dut, akabo. Ez dut basmatu. Etzan bat petxuga, kagoen ama. Talde urdina. Bale, nik tomate txerriak, oli asko bularkia, tipula, harto irina eta piparrak. Ni beraren tomatea ikusi dudanean, orduan ja hor dudatan jarri naiz nerearekin. Baina foa bai, foa bastante garbinekan. Gogoratu, Delorrexoko finalontan, bikote bakar batek irabaziko dagoela geure lusuzko sarixe. Gogoratuko zuet, alde batetik, Michelin izarduneko jatetxe baten afaixa, eta beste alde batetik, 5 izarretako hotelazo baten egon aldixe, beraz, dana emotzera, lana eta lana. Eta lan hori txeko, betetzeko, 25 minutu. Sei iruditzen. Pentsatzen dut, txarte biliko garela, ze inoiz ez badugu egin taloa, nik ez da gizien bat ardatzen den besta, Eta gainera erreposatzen eta utzin behar da, ez da? Idarik ere segia esan. Momentua heldu da, sozia aholkun bat botatzeko tartia bakazu goin. Oso gurea dan plater bat da. Pista gehiagorik ez. Oso gurea da. Oso gurea baldin bada, pues talo izan beharko da. Osea, burritoarekin eta ez dakitzera zina izanean, kasurik ez. Talo. Sorte honezka mutilak, eta oin bai, Elorrexoko finala astera doia. 3, 2, 1, astin duzut ondoak. Zartagi bat, osea, kazuela berotzeko ura, Bai. Huesek eta, nahi zanezkero, igual, ospina eta azukrearekin eta fufufu, bai, eta baina ez gehiagi, Osea, izateko... Osea, trozo majuak. Bai. Zingetan jarriko ditut, eta? Nik hemen hasiko naiz, hori, irinarekin eta urarekin, ea taloa egiten dudan. Zer egiten da, lehenengo irina, erdian zulo bat eta joan ura botatzen, ez? Eta joan masa egiten, Lehendabizikoz, talde batek osagai guztiak. Guztisek. Danak, eta izan da talde berdea. Oin, itxia falta. Itxia falta, baina kontuz, talde urdinekoek 3 asmatu dituzteta. Ojo. Azpina bota diozu, bai? Bota pikutxaria edo. Hau ikasi genuen vietnamitan. Ikasi genuen, bai, badakit. Ikastaro ikasi genuen bezala indegu, ez? Lehenengo ozpina jarri jau, azukre pixkatekin, gero berdurak fin moztuta, eta ur pitin bat. A ber, honek olio pixkat beharko? Pixkat igual, oso gutxi. Inoz ez dute jantalo. Bueno. Kaixo... Zuen idea etxoar gixamar. Ez da lehenengo aldia. Bai, hau egiten dudala, bai, talo inoz ez dute egin. Arto irina inoz ez du lan. Eskua eta jarrera bintzat, ez dirudi lehenengoa denikan. Masak eta horrela bai landu izan ditu dela. Baina talo inoiz ere ez dugu egin. Baina hori gordini guztiz edo zerbait berotu. Lehiakideak 5 minutu pasau diez, azkenengo 20 minutuak. Olioa jarriko dugu zartaian. Bai. 20 minutu bakarri falta dira, eta oraindik masa egin gabe dago. Hasi behar deu lehenengo taloakin probatzen. Ea hola denbora izango dugu, ondo ateratzen espada errepikatzeko. Horrela, por ejemplo, bai, ez? Eta gana egingo dugu edo gutxiagorekin nahikoa. Batekin nahikoa, Osea, bat eginen dugu, azken finean. Gauza bat esan dut, biak taloa itxuraz nahiko txukun ari dira egiten, eta ozpindu behar diren barazkiak talde urdinak formatu egokian ozpindu ditu, eta talde berdak dana txikitu du. Baina biak ari dira nahiko modu egokian ozpindu. Bai. Jokan emaitza ikusteko dago, Hori nik egingo nuke, osea nola baitere talua beroa dago, fuat bero dago, hau botatzen diogu goitikan. Kendu zati handiak. Leire, itziar, zemuz? Lanian. Deixa hasta kau, Abantaian deixa hasta kau. Marian zesango dau, Amonak ikusten bau zerutik, aletxa. Baserrikoa, lotxa hundi jamarra. Baserri xeaka? Marian, baserriku da? Bai, da zer. Talbu bakazue? Zein dara zu orduen? Dudazkokin ikuste zaitxuet eta... Zein da duda? Barrun jarri beharrekoa... Ez dauketu. Talbu bakazue? Barrun jarri beharrekoa bai. Zein dara zu orduen? Guk ikusi amona talo egiten, zenbat alditan egin dugu. Askotan. Eta jan? Askotan ere bai. Baina gero egin,
Seguran ez? Beira eukidegula aukera urtetan, Bai, baino? Ia, Fernando Paula, zegoz amendik. Pues, a ver. Patxara. Ez patxaraz ez, baina... Ez, baina, bueno, Ez da eskua, kasula. Eskua. Eskua bizitza hontan importanti da. Bai. Da, gauza gozo itxie, bai, ez da? Eskerrik asko. Zeure tortzea. Eskerrik asko, jauna. Mango jogu gula. Paola. Apurtzen da, zarek apurtzen da. Baten Ez dakit, bai, eskua importanti da, tamaina, be. Txikiago. Begira urdinak, no da biltzan. Guri begira. Guri begira, baina bastante galduta ibiliko dire, ez da? Ba, seguramente, odo ikasi nahian. Horixe, bai. Neska mutilak 10 minutu pasau jatzu ez, azkenengo 15 minutuak lanak bukatzeko. Azkenengo 15 naiz minutuak. ofrezitzen, bai? Bai. Eta txikia atema da, pues txikia izango da. Inak, aipia, taloa gorritzen, olibarekin. Barekin bida. Ezer gabe. Eta Dios, ipintzen pizka bat olio, a ver si se nos pega. Ez pegatzen zaitazko, Binga, irina pilo bat bota eta berria pegatzen ez da. Beste bat ingo dut. Bai. Zen hau, ezingo du doblatu. Eta bestela igual, enplan bat gainen da beste azken jarri bat. Ezin badu doblatu. Ez da apurtuko. Ixi? Ez da apurtuko. Ikusiet beraiei ere pegatu egite zitzaiela. Orduan esan dut, bueno. Lasai. Taloa egiteko garaian, bigako hori ez dira erreparatu, bata da, taloa egin da gero, denbora behar du masa, 5 minutu, lasai utzi. Eta bigarrena, manipulatzeko irina erabiltzea ez itxasteko. Eta horra dira, burrukan. Mendikan kentzeko ez da modurik. Hori da. Pues ekingo du gorrela, Hoi asko petxuga, eta talo egin dau. Ez da. Bai. Ez zait. Baina beste batin behar dugu. Bai. Oso, Hobeto saiatuko beha. Lehenengo taloa apurtu intzaile. Bueno. Galdutuko dute, baina denbora pilo bat guain bigarrena egiten, Leire, sufritzen ikusten zaitxut. Presio guztianik daukateta, ez altzen hola kontua. Baita nik ere, konpartitu egiten dugu, lasai. Fernandoko presio bardina daka eta ikusi zela zai dauan. Bai, ez da? Hoixe, hoiena da. Mini, hau da mini. Tomatea xelatan, ez? Bai. Ze traketzak, hau da, bai. Vale. Finak? Bai. Fernando, Bai. Moten dau plastilina zati bat manipulatzen zabixela. Bai, porque egia da, jode, eta logileek edo ikusten baldin baute hau. No, ikusiko dabe, gazango dabe, baina honek gizonak ne. Prezia joko igual, Montatuko dugu hortze titata, eta, a ber. Zelan? Titata. Gero tita montatuko duela, ikusiko dugu. Momentuz, lasai asko dago, taloarekin, buelta eta buelta ematen. Ba, titata, azkenengo 10 minutu, ba, titata, denbora bet titata badijua. 10 minutu, talo txukun bat atera Leire badakizu egiten. Daukazu genetan daukazu. Ze oste auki bat genetan, zure berdina dauzketeta. Haindik gauza asko egiteko dago. Korrika hasieratik, azken minutura arte. Zer? Bukaeran. Badau denbora, hartu arnasa, pentsatu, eta egin beharreko lanak. Eta ez dakizu ze politia dan, lehiakidekola talo egiten ikusta kontzentrauta. Hau ez bada gure kultura? Bai ba. Por cierto, bide batez, Fernando, lehen zoze abesten egonza. Bai, ibili naiz, abesten. Ze abesti? Nola da, irabazi dugu. Bueno, ondiokan ez tozu irabazi, Nola posible? Guaina besten? Hauek Denetako daukate denbora. Sorte hona ekarri mierda, Bai, eski deitzen behar diogu. Mira, honek pinta polita gona. Ja, talo politia. Leire, itziar, zoze abesti gurozue? Ez. Guaintxe bertan ez. Dana zen leike So politia ez, hartai barrua jundan hoi. Bai. Obia, kaberoan erratzen zaigu. Estresa gora, estresa beda, eta gaina guain, Abesten hasi, bai zera. ez da pentsature. Zetoria egin da dagoela, Aber nola kokatzen dugun hau? Leire, urduri jarri za. Ez Bueno, azkenengo 5 minutuak. Oain jarri. Toma. Fernando, Paula, azkenengo 5 minutuak. Azkenengo 5 minutuak, vale. Talua jarri tanta, gero, zea foa, gainetikan alako tipula eta zea, eta rabanituak hor moñoño gelditzeko. Venga, ba. Vale? Paula, Fernando, eta hemen ja plateria jartzen. Bai, Pues, bai. Ez gaude guzti ziur. A ber, nola kokatzen dugun hau? Bai, politz. Nik uste, bizitza hontan,
Gustu egin bidez, ezta? Bai, eta gustura egon gara, Hala. Bai, oin garbituko ditugu, bai. Garbitxen behar ditugu entxan. Txurru, egiten duguna beti gustoarekin egiten dugu, Bai. Kontu zibile. Hori fijo, Leiren platatzen jun behar deu, atera taloa. Ba, asko pentsatu gabe. Ba, bata Taloa bestean, azpian, bai, oilaskoak, tomateak, bale, bata bestearen gainetik. ospinetik atera, Bale, eta kontuz, pipermina, kendu ez? Kendu. Venga, ba. Pues hau ja bukatu dugu, Garbitasuna importantzia da. Neskak, tik-tak, tik-tak, azkenengo minutua. Platerean behar du, gogoratu, Honek ez digu ematen denbora. pues venga, hau empanadi egingo dugu, bale, taloa. Bai, Ja nola da biltzana goizek, Apur bat larri. minutu bat, sartu. Aia, Bateria jarritxa, akoxo, gustuak ikusen. kontu sal... Oituz bota! Kontrabanitu. Zain, tipuratu ditota jozu nahi Bai. Bost, lau, Petxuga osoik jarri du. bi, Bale, bale, bale. bat, denboran eskamutiak, utzi lanak, oso ondo. Lanona. Posi gaude. Posi gaude, Bai, bai. egindakoarekin, ondo. Nik uste Ondo. hori, eta pentsatutakoa bintzat gutxi gora bera aurrera. Egin dugu, listo. Bani oso pozina. Eta oso harro. Bai, ez nun sekula talo bat egin, eta lortu bat haundi xamarra, Bai, eta oso gaiake, denak barruan jarrita, petxuak oso pinta goxoa dauka, nik uste goxoa dagoela. nik uste baietz. Ongi. Fernando, Paula, Leire Itziar, zelako finale edarra jozue, benetan zorixonak bihotzez. Lan edarra jozue, elogixoko final handi honetan. Eta proposamenak mai gainean dituzue, bat eta bi, lan edarrak dituzue, desberdinak esango naban, inkluso bi plater eta erabaki bakarra. Hasiko gaz talde urdinetik. Bikote, aurkeztu zegoen platerra, zegoen proposamena. Ba, hoi da bokataloa. Da taloa, baina bokadillo la estiloan. Bai, Innovazioa badakizu berrikuntza. Baina gehiago ematen du bokata talo baino, Bai, Porque taloak eta normalin alako, borobilako omen dira, ez dakit guriak behintzat borobildua egin ditugu. Fernando, Paula. Eta guria da gure lehenengo euskal gastrotaloa. Izen motoa, ez eguan, ez da? Bai. Izena luzea, baina taloa nola? Txikia. Txikia. Ah, ez diet taloa, goi diet tostaditak. Bai. Laukote, oin bai, aurkezpenak egin da, bi platerrak bai gainean dituzu Javi, eta guzan zeure proposamena erakustera. Lagun, hause da, Elorrixoko finaleko errazeta. Foataloa, tipula, pipar eta rabenitoz tindu egin. Zea morrua. Eta fuazan, eta eskun eukiet, Javi, bi plater, erabaki Erabaki bakarra. Eta oin bai heldu da, egiazko neurketan garaixa. Zorte hon, lau eri. Eskerrik asko. Talde urdina, zuekin hasiko naiz. Ekin. Bokataloarekin. Abertaro. Biak probatu, eta orain ikertuko ditugu. Oso, no? Talde berdearekin hasiko naiz. Bueno, modu batera edo bestera taloa egitea lortu duzue. Bai harrapatu dut nahi gabean sekulako piparrauts puntu potente bat, eta arbia ez duzue marinatu. Eta arbi gordina, arbi txiki gordina, oso kaineroa da. Eta oreka zaintzea ere garrantzitsua izaten da, osagai hauekin freskotasuna bilatzen dugulako. Arrazoia duzu. Baina, bueno, funtsean, talo bat, ategilarekin, eta mokaua orokorran goxoa dago. Irabazi ezakegu, ez? Oraindik bai? Bai, taloa ez dago oso ondo, hor pipermina nabaritu du hor jaterako garaian, akatsak ditu platerak. akatsak baditu platerak. Talde urdina, talo handi bat egitea ez da bat erresa. Are zailtasun gehiago dauke, eta taloa goxoa dago, zapore oso goxoa dauka. Oie? Aldiz, kontran, barazpiak gordin xamar geratu zaizkizue, baina ematen diote behar duen freskotasun hori. Eta honek, final honek, gako horiek zeuzkan, gaizki erabili ezkero freskotasuna galtzen dugula, eta gordin utzi ezkero ere, balio diezagukela osagai gixan. Hortaz, mokaua ere, goxoa dago. Egia esan nahiko preokupatuta geratu naiz, Bai, porque bastante ondo jarri du. Bai. Alako urdinen Bai. lana. Laukote, bueno, lehenik eta bain eskerrik asko emondo zuen jarreran gaitxik eta guztixan gaitxik. Eta mendau, gaurko Elorrixoko bikote finalistan koloria. Beraz, sorte hon, eta hause maitza. Beraz, esandakoa, gaurko Elorrixoko
talde irabazlie da talde Berdi ez horizonak, Fernando Paula, zegoetari, Eurovisioko irabazliak, zorizonak. Irabazi dugu. Fernando Paula, zorionak, esango dizuet zergatik, lehendabizikoak izan zarete, saio guztietan, osagai guztiak asmatzen, aukeratzeko garaian. Honek asmatzen du. Danak, 5 aukeratu behar ziren, eta 5ekin asmatu ditu. Fernando, zoze abestu oino, zer? Animatu zaitxe, zer, Bueno, dantza ingo. Bai. Eta hau bakarrik ez, osagaiak prestatzeko garaian ere oso fin ibilitzarete, ia hasieratikan bide zuzen aukeratuta, bidea ondo egin duzue, eta finaleko irabazleek mereziak zarete. Zorionak eta zorionak baita ere, talde hori. Nik oso ondo pasatu dut. Bai, ez? Ederki. Oso ondo. Espero baino askoz hobeto sukaldatu dugu, eta izu talo egiten ikasi dugu. Hori da, hori erabaten dugu, hori guretzat. Bueno, itziarra ere, benetako plazerra isen da, lan edarrain jozue, baina irabazliak baditzugu, Elorrizoko irabazliak, Fernando eta Paula, segontzat, bi sarisek, alde batetik, Michelin sarduneko jatetxe baten afaixa, eta beste alde batetik, 5 izarretako telazo baten egona dixe. Leire, Itziar, placer bat izan da zuekin eta lehiatzia, eh? Benetan, bai. Baina, saria Gasteizeko entzat. Eta familiak gogoratu betiko moduan, beti esaten dugu moduan, sari guztixen gainetik eta lapiko guztixen azpitxik. Gozamenez, kozinatu. Eskerrik asko zei ondo, matxe, agur. Bueno, Dana,